2022aren amaierarako bikain ziurtagiria eskuratzeko helburua dauka EITBek. Behar bada, askotan entzun duzu bikaini buruz hitz egiten, baina ez dakizu argi zer den. Bideo labur honetan azalduko dugu zer den eta zergaitik duen EITBek bikain eskuratzeko helburua. Hasteko, oinarrizko galderari erantzungo diogu. Zer da bikain? Eusko Jaurlaritzak ematen duen ziurtagiri bat da, enpresa, erakunde, organismo, zein elkarte jakin batean euskarak bere tokia baduela egiaztatzen duena. Bikainek arlo bi hartzen ditu kontuan. Euskara zerbitzu hizkuntza izatea, hau da, bezeroekiko harremanean euskara erabiltzea, eta euskara lan hizkuntza izatea, hau da, laneko jarduerak euskaraz gauzatzea. Bikain lortzeko ebaluazio bat egiten diote antolakundeari beste enpresa eta erakunde batzuetatik datozen aztertzaileek, gehienez 1000 puntu atera daitezke. Goiko mailako ziurtagiria eskuratzeko gutxienez 800 puntu atera behar dira. EITBren helburua, hain zuzen, goiko mailara heltzea da. Eta EITB zergaitik sartu da bikain ateratzeko prozesuan? Lehen erantzuna da, hala agintzen diela erakunde publikoei Eusko Jaurlaritzaren 6. normalizazio plangintzaldiak. Baina gaineratu beharra dago, EITBek aukera moduan ikusten duela bikain prozesua. Lehenik eta behin, euskararen presentzian, erabileran eta kudeaketan hobekuntzak sustatzeko aukera bat da. Bigarrenik, bikainen bidez, EITBek agerian jartzen du beretzat euskara kudeaketa aurreratuaren eta bikaintasunaren gaia dela. Bikain ziurtagiria gainera euskararen arloan ondo egindako lanaren aitorpena da. Ziurtagiria eskuan, EITB eredua izan daiteke beste erakunde eta enpresa batzuentzat. Eta aldi berean, bikain atera duten beste erakunde batzuen esperientziaz balia daiteke. Labur esan da, bikain ziurtagiriak eragile aktibo bihur dezake EITB euskararen sustapenean. Eta EITB zer egiten ari da bikain lortzeko? Azpimarratu behar da ez garela utzetik abiatu. EITBek euskara plana baitu 2013tik. Zehatzago esan da, orain arte 2 izan ditu, EITBko euskara batzordean landuak. Datorren urtean 3. prestatuko da, bikainen ereduari jarraituta. Aurrelana egiteko, Emun enpresaren laguntza izan dugu. Aurrelan horretan, Emunekin batera, egungo egoerako indarguneak eta ahulguneak identifikatu ditugu. Informazio osagarria jaso dugu EITBko 20 arduradunekin elkarrizketak eginez. Eskuratutako datuetan oinarrituta hurrengo urteetarako erronkak zehaztu ditugu, eta euskararen kudeaketan egiten den lana egiaztatzeko ebidentzien mapa osatu dugu. Horrez gainera, Emunek aholku sorta bat prestatu digu bikain prozesuari begira. Bikain ziurtagiria da beraz, EITBek hurrengo urteetan euskararen arloan izango duen erronketako bat.